Kaixo, ongi etorri berria telebistako elkarrizketa digital honetara. Gaurkoan errugbia hitz egingo dugu eta gurekin da Amaiur Maio, Eibartarra, Eibarko emakumezkoen errugbikaldeko jokalaria eta kapitana. Oraintxe egun batzu igaro dira lortu dute maila igotzea bulegoetan, nahiz eta ligan aurrenak izan partidek eta galdu gabe. Hemen da gurekin Amaiur, ba, esperientzia duena kontatzeko. Kaixo eta ongi etorri, berria telebiztara Amaiur. Apa, taldeon, eskerrik asko. Ba, eskerrik asko zuri, una bertura etzertikan. Lehenbiziko galdera horrena, ez? Bulegotan lortu duzu maila igotzea, pena, zeraian igo ez izanagatik? Bai, azkenian ez da, hola, momentuko, momentu intentzo hori, ez, irabaztu zula partio bat eta gonesatu zula gara, ia gara. Pena hor dago, baina, bueno, etorriko agunen batean ospatzeko aukera ukiko duguna, eta, bueno, oso posigare lortutakoak inberaz. Bueno. Ondo, hori da, ez? Zuek igoera fase horrekin badezu, zerbait berezila, ez? Iaz jokatu zenuten, igo ezin, aurten Eibarren zinaten jokatzekoak, ez dezute jokatu, igo intzeate, badezutela, ez? Zerbait, fase horrekin. Bai, aurrek urtean gelitzu ginean, final erdian, lezabei esen aurka galdu ginean, eta, bueno, aurten bintzat, hori, gure liga bukatuta zauan, azkenengo partidua Valentzia jokatu ginean, eta, bueno, ematezan hori, ligako azkenengo partidua zala bakarrikan, da, bueno, azkenean guretako final bat bezala hartuko dugu. Igoera, kostatakoa, eta ez bakarrik zelaiko lanagatik, bulegoetan ere Espainiako Federazioak susto ondu xamarra eta disgusto handiagoa eman zizuten hasieran, ze esan zizuten zuzenean entzinatela igoko, igoerako fasea jogatu beharko zenutela, baina handikan bizpeiro egunera, erabaki aldatu, eta goi antzeate ez. Nola bizi izan zenun hasierako erabaki hura? Ba, hasierako erabaki hori apiriako eta mardian usteo hartu zala, eta egisa esan da ez ginoan pentsatzen erabaki hori hartuko zanikan, da gainera zuk esan dasun bezala, ba, kriston diferentzia zegoan mutiekin hartutako erabakisa eta guriakin orduan ez ginoan ulertzen. Gure liga amaituta zegoan, gure lehenengo postuan genden, eta partioa danak irabazitxa, mutiek partiduak seka esen ondio jokatzeko, eta hori da ez ginoan ulertzen segaitxe guri jokatziain eta eureri ez. Gainera oso arriskutsua iruditze jakun, bai daia partian urrian bi partio horren garrantzitsu jolastia. Kluba guztan dut errekurritu edo eskaera egintzun, ez? Aldatzeko erabakia, eta azkenean behintzat, bi egun beranduago edo gerago izan bazan ere, ba, poza azkenean. Bai, bueno, ez ginen izan bakarrak, eh? Nik uste Espainia maian, erabaki hori nahiko gaizki hartu zebela klub asko eta pertsona asko, eta imeiak nik uste zera zinuak bakarrik guria zebala jaso zebala, ba, bai horrezko amaiako imei asko, Sevilla Universitario kubak adibidea segara jurten dira, eta, bueno, azkenian da nontzako zankaltia. Eta hori, sartu zian buru belarri, ba, hori, keja horri bentzat, ba, buelta emateko. Guazen pixkat liga regularra hitz egitera, ez? Partiarik aldu gabe, bukatu duzu, hori bai zaila, ez da? Oso, zaila, nisa esan da bagoia, zera, bi urte igoera hau prestatzen, partiduak prestatzen, fizikoki bai, ba, gorputza hartzen, eta bai, ez da erreza izan, aurten egisa esan da, gure markagailuak diferentzia asko, markagailuetan diferentzia asko ikusten da, baina lan asko da borratzean. Zer dago talde honen oinarria, nolako da taldea, zein dira ezaugarriak? Ba, egisa esan da, oso talde txikisa gara, ez da holan pertsona oso ondirik, bueno, gure nitzote punto garrantzitzuena da, askarra gara ladanak, eta ikasi dugula horrekin jokatzen, ba, baloia asko mugitxu, eta, bueno, hori da. Lorpenari beste zerbait ematen diona da, denak, jokalari denak, etxeko azaretela. Bai, bueno, egia da, danak garala Ibarkuak edo ingurukuak, eta aurten karri dugu zela hiru fitxaje, bentzat, gure taldia osatzeko edo gekauzen punto lan debilak maindartzeko.
Baina, bai, geixenak hori etxekua gara, eta horiek etorri dira zen moduan, ez dira etorri bakarri jokatzera, etorri dira guri bebai erakustera, pixka formatzera, eta, bueno, azkenean indebena da, talia osatu, eta, bueno, oso harro gare azkenean erriko jendiak olako oso zelortziaz, esan biharra daube bai, taldeian geixenak oso gaztia diala, eta ondiok rugbi asko gilita jakela aurretik. Zuen taldean, pixkat, gorazko pausoa ekarri duna izan da, Kristina entrenatzailean fitxaketa esango dugu, ez? Horrein dela bizpairu lau urte etorri zen, ze eman dio taldeari? Bueno, etorri zian bai bera eta bere senarra da mutiekin entrenatzen da, bueno, eurekin zena da, klubari bueltia emon. Ba, sekagune funtzionatzeko modua eta gana aldatu zeben, eta azizian txikixetatik, eskoletatik lanian, akademiak, eskolak, eta neskerin dintzen da bultzada bat emon krestona. Etorri zanean ginen zazpi sortzi pitxa bakarri, hori beti genden borrokan taldi ateratzeko, behintzat amagos bat izateko, eta urte betian eman zezan bueltia ba, itzela izan da. Bai entrenatzeko moduan, jokatzeko moduan, talde bezala. Indamen lana da krestona, zoriontzeko da. Aurtengo pozak urrengo urteko ez dakit ze ekarriko duen, erronka potoloa ez, maila nagusian jokatzea. Bai, bueno, zuk esan duzu bezala ondiok ez dakit usatuko izango den, baina bai, erronka politxa da, entrenon jarko dugu asko, lan asko egin, bai zelai barruan bai kanpuan, eta bueno, urte asko goia zau prestatzen, bueno, batzuk bezartu baino gehiago ez, honekin buruan, eta, bueno, oin gelditza jakuna da disfrutatzia lana bai, baina oin lortu duguna, zbauri, merezitxakua dala uste dut, eta opari bezala bat disfrutatzia dutza jaku. Urruti da horrein dik, urren urteko liga ez dakik guainera zer gertatuko da, nola joango den, nola jokatu bali izango den, baina, bueno, elburua dudari gabe mailari eustea, baina horrekin batera aldan da urte gehienetan, bat taldea egon kortzea ez, elite horretan. Bai, lehenengo helburua argi dago mantentzia dela, eta nik uste dute izan behar dela jende gehiago erakarri, taldera etortzia eta prestatu jende gazte hori, atzetik handatozenak bai, eta ikasi maila honetan mantentzen, maila honetara heltzen, pertsona bezala, osea individualki eta bai talde bezala, eta, bueno, azkenean, bai urte asko goia zenok eta gitxi, oza, sartu berri da zena ikastia, rukujan ikastia. Hori dala garrantzitsuena pentsatzen du. Talde hau beha gai izango litzake mailari eusteko, edo indartu egin beharko dugu pixkat? Bueno, zaixa, marra da ontsa indartia, da hone goerakin ekonomikoki eta ez totuzte erreza izango danik. Beraz, nik uste dute, ondiok, berba itxeko dago, baina nuzat izango dela gisa, hau individualki eta erriko jendia, osea, taldian garen oko inbentzat, jarraitzia formatzen eta honi aurritxia, hori, talde bezala garanak, entzio bertan. Presidentiak esan berri du, ba, bueno, agian saiatuko direla, o saiatuko zaretela, Euskal Herriko jokalaria kanpoan da biltzanak taldera erakartzen, hori aukera bat izan daiteke. Ba, izalik, saiak erengo dugu eta oso ongi etorrisak izango dira danak, gainera maila honetan, bueno, beti erakarritzen dago, ez? Goiko mailan dagoen talde batera joatea, eta bueno, oso egongo litzake hori kanpoan dauzenak etxera etortzea. Eibar herrian kasuan, ba, azkenengo urtetan eta lehenago ere bai, futbolakin lotzen dugu kirolean, eskualoian bere garaiko arrate historikoarekin ere bai, baina errukbiak dagoeneko 40 urtera ematza Eibarren, ez? 600 bazkide dituzue klubean, txikiak zatela esan duzu, baina, bueno, atzetik badago lan bat eta urte batzuk eta historia bat badago, ez da? Bai, nik ustete beti jarraitzuko dutela esaten talde txikisa garela, egisa esan da, azken urte hauetan asko hasi gara, eta nik ustete asko hasi genkela ondiok, eta bai, ba hori, atzian lan asko dago, bazkidiak lorteko, bueno, egisa esan dabe bai, eskoletan lehen esan duten bezala, eta akademian indogun lana itzela izan da, ba, geroz eta hume gehiago dago sartuta, erri maian bebai gehiago entzuten da gure izena, eta bueno, kalian bebai jendian, partiduak irabazten dugu zenean, eta zorionak, eta bueno, lehen esan oso ikua ez. Bera, zen guztot, rugbixak indar hartzen dagoela, Eibarren. Hori da. Zure ibilbideari buruz hitz egiten hasita,
noiztik gane rugbian, 10 bat urte dorrela? 10 baina gehiago. Baina ez eta 16-17 hasi nintzala, lehenengo urtea eman ginuan bakarrik entrenatzen, taldia ezin ginuan atera, bueno, berri bat itxaren jan. Bigarren urtean ja Arrasatekin jolasten hasi nintzen, beste eibarko batzuekin, eta hirugarren urtean ja taldia eta ginoan. Berez, badia, 13 bat urte, 14 bat urte, badia. Eta nolatan, hasi, errukbian, anaia edo bazen unetxean, ez? Bai, bat, txikitatik usta bizan zaten, nire neba zizan jokatzen itxiki-txikixan entzala, eta ari esaten ezan beti, ni nagusizian ezenian rugbixan jokatuko. Eta, bueno, barra itxasazten, zazatez ezten mika ban entzala. Eta, bueno, ba, egun baten entzunean hori, talen, nesken taldia osatzen zaiatu zebizela, zena, bueno, ba, probatzera, noia. Eta, ari garren entrenamenduan, ja, super engantzauta galitzen entzan, asko gustatu izan jaten momentu, lehenengo momentutik, eta bueno, inkluso ondo ematen jatala, eta bueno, lan asko ondot, baina bueno, engantzak inintzen, eta ondo guak behar engantzak nitxuan. Mika hura ez, zure neban ustez, noraino iritsi eta Europako txapelketa batean, ondartzako errukbian, usteat brontzesko domina irabaztera, ez da? Bai, egisa esan da, bueno, nik Espainiako lehenengo deialdi xe bajasun nebanean, bueno, negar baten hasi nintzen, enegarako espero, lan asko indotat urtietan ziar, baina sekula neban esango ez, horren urruti iritsiko nintzala. Eta, bueno, etxekuak beba ikiskat arritxuta. Lehenengo aldiz joan nintzen nian, joan nintzen Eskoziara, ezin izan ginoan jokatu elurra zizalata, eta, bueno, txekuak etorzean partida ikustera, beraz, hori izan zain kriston sorpresa da nultako. Hori da ez. Jokatziaz aparte, entrenatzeile ere bazabiltza, eta talde misto batera bai, entrenatzen duzu klubekoa, mutilak eta neskak, ez da oso ohikoa emakume bat mutilak entrenatzen ikustean, nahiz da talde misto izan ez. Horren inguruan, zer daukazu esateko? Gure kluba horretan lan asko itxen da, asko gultatzen da, emakumia eta kirola. Hasiera-hasieratik Kristina eta Bastuzan etorri zianian, buntzau zeben, klubeko jokalariak entrenatzaile izatea. Eta gu formatzia txiki xentaldiak entrenatzeko. Eta ni hasi nintzen 12 azpikuak entrenatzen da, bueno, oin 16 azpikuak entrenatzen ditut. Hori talde miztua da, geixenak neskak dira, 10 neska ditut, eta 6-7 mutiko. Eta niretzako kriston sortia da. Nik erakusten dut dakitena, baina eurak erakusten nabe, pasada bat. Iuren jokatzeko modua daken berdintasuna, txikitatik pultzatzia hori oso garrantzitsua iruditzen jata. Bai ez, hor lehengo aldean badago aldaketa bat ez, gizartean ez. Oraingo ume hauek eta hori badaukatela ja berezkoa ez, edo ikasita edo ez. Hori da. Eta partiduak eta oso, maia oso, diferentzia asko da maien artian, gainera mutiak eta neskak partidu berdinean sortuta ikusten da. Baina nik uste hola bultzatzen baldin badugu txikitatik, bueno, aurrera begira edo torkizun batera, ez da lagongo horren besteko arazorik emakume eta gizonen arteko horretan. Ba, bueno, Maior, bukatu egin behar dugu, denbora amaitzen nahi da. Ezkerrik asko berriz ere, Berria Telebistara gerturatzeagatik, digitalki baldin bada ere. Jarraitu holaxe lanean, zorte hon taldearekin, eta izango dugu hemendik aurrera ere elkarren berri. Ezkerrik asko! Ezkerrik asko zuberi!